Kaixo, venga, beste ariketa bat egingo dugu. Lehenengo batxilergoko ikasleentzat eta geometriari buruzko ariketa da, bale? Venga, irakurriko dugu. A eta B puntuak izanda kalkulatu. A eta B puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazio parametrikoak jarraia eta orokorra. A eta B puntuek osatzen duten zuzenkiaren erdibitzailea. Eta jatorritik aurreko erdibitzailerainoko distantzia. Bale, hasiko gara. Lehenengoan, A eta B puntuak izanda kalkulatu behar dut zuzenaren ekuazio. Bale? Orduan, badakizue, horretarako vektorea egin behar duzue. Bale. AB vektorea egiten dut kalkulatzen B menos A, B puntua menos A puntua. Orduan, AB vektorea izango da 3 bat. Bale, vektorearekin eta puntu batekin ekuazio parametrikoak idazten ditut. Puntua dago lehenengoan, 2 bat, eta gero vektorea bider parametroa. Bale? Orduan, hemen dago puntua eta hemen dago vektorea. Idazten dut puntua plus t parametroa bider vektorea. Bale? Hau da edo dira ekuazio parametrikoak. Vale. Ekuazio parametrikoetatik ekuazio jarraira pasatzen gara. T despejatu behar dugu 3 ekuaziotan. Bueno, 2 ekuaziotan, parkatu, badaude 2 ekuazio. Lehenengoan izango da x menos 2 zati 3. Eta behean t izango da i minus bat zati bat. Bueno, bat hau zatitzen jarri alduzue ala ez. Normalean ez da jartzen, baina zue jakin behar duzue bat dagoela behean. Bale? Bien, orain berdindu egiten dugu x menos 2 zati 3 izango da berdin i minus bat zati bat. Eta hau da ekuazio jarraia. Bale? Bale, ekuazio jarraian behean vektorea dago. Eta goian badago puntua, baina zeinuz aldatuta. Bale? Venga, ekuazio jarraitik ekuazio orokorrera pasatzen gara. Zer egin behar dugu? Biderkatu behar dugu gurutzean. X menos 2 zati 3 izan behar da berdin, parkatu. X menos 2 zati 3 izango da berdin, i minus bat zati bat. Biderkatzen dugu gurutzean. X menos 2 izango da 3 bider i minus bat. X menos 2 izango da 3i menos 3. Eta orain badakizue, ekuazio orokorrean jarri behar duzuela x, i, gai askea berdin 0. Orduan, i pasatzen dut beste aldera, eta gero menos 2 plus 3 plus bat geratzen zait, berdin 0. Eta hau da ekuazio orokorra. R zuzenaren ekuazio orokorra. Bale? Beti ordenatuta horrela. X, y eta gai askea berdin 0. Bale? Venga, bigarrenean. Bueno, badago bukatuta ze eskatzen zidaten parametrikoa jarraia eta orokorra, orduan badago. Venga, bigarrenean. A eta B puntuek osatzen duten zuzenkiaren erdibitzailea. Bale, marrazki bat egingo dizuet. Badaukat. A puntua da 2 bat eta B puntua. Eta B puntua da 5 2. Eskatzen didate, bueno, 2 puntu hauek pasatzen dira zuzen batetik. Eta deituko diot zuzen horri R zuzena. Bale? Eskatzen didate kalkulatzeko erdibitzailea. Bale, erdibitzailea M puntutik pasatzen da eta hau izango da R zuzenarekiko ortogonala da. Bale? Hau izango da S. Bale, erdibitzailea orduan da, hau, puntu erditik pasatzen dena eta R zuzenarekiko ortogonala dena. Bale? Orduan, S zuzena kalkulatzeko nik behar dut puntu bat eta puntua izango da M puntua eta behar dut malda. Bale? Malda kalkulatzeko konturatu behar naiz S eta R ortogonalak direla. Bale? Orduan,
S zuzenaren malda izango da R zuzenaren malda alderantzizkoa eta kontrakoa eginez. Bale? Orduan, atera aldut nik R zuzenaren malda? Pues bai, zuzenaren malda egiten da bektorearekin. AB bektorea da 3, 1. Eta badakizue, bektorea izan da, malda kalkulatzen dela, bigarren koordenatua zati lehenengoa. Bektorearen bigarren koordenatua zati lehenengoa. Vale? Orduan, bi puntuekin bektorea egiten dut eta bektorearekin malda kalkulatzen dut. Eta orain, S zuzenaren malda izango da R zuzenarena, baina zeinuz aldatuta eta alderantzizkoa. Orduan, S zuzenaren malda izango da -3. Vale? Orain, M puntuarekin eta S maldarekin egiten dut erdibitzailearen ekuazioa. Malda puntuaren ekuazioa erabiltzen dut. Vale. I menos I sub 0 berdin malda bider x menos x sub 0. Vale. Malda badaukat, malda da -3. Eta x sub 0 eta I sub 0 izango dira M puntuaren koordenatuak. Vale. Nola kalkulatzen dut nik M? M da A eta B puntuen arteko puntu erdia. Orduan kalkulatzen dut lehenengoa plus lehenengoa zati bi, bigarrena plus bigarrena zati bi. Barkatu, hau da bi. Oso ondo. Vale. Orduan, M puntua izango da 7 biren eta 3 biren. Oso ondo. Vale. Orduan, puntu erdiarekin eta maldarekin orain, ja egin aldut zuzenaren ekuazioa. Vale? Orduan, kalkulatzen dut puntu erdia eta kalkulatzen dut malda. Eta orain, ordezkatu. I menos puntu erdiaren bigarren koordenatua, berdin malda bider x menos puntuaren lehenengo koordenatua. Vale. Biderkatuko dut. I menos 3 biren izango da menos 3x plus 21 zati bi. Vale, orain, biderkatuko dut dana, bider bi, izendatzaileak edo behekoak kentzeko. Vale? Gero erabili behar dut zuzenaren ekuazioa hurrengo ariketan. Orduan, hobe da kentzea izendatzailea. Vale? Orduan, biderkatzen dut dana bider i, eta izango dut bi i menos 3, berdin menos 6x plus 21. Eta orain ordenean, 6x plus 2i minus 24 berdin 0. Eta hau izango da nire zuzenaren ekuazioa. Vale. Hau zen S zuzena. Vale? Orokorrean jartzen dut, hurrengo ariketan eskatzen didatelako distantzia bat. Hurrengo ariketan eskatzen didate kalkulatzeko jatorritik erdibitzailerainoko distantzia. Orduan, distantzia kalkulatzeko behar dut orokorrean egotea. Vale? Orduan, kalkulatu behar dut jatorritik S zuzenerainoko distantzia. Vale. Badago formula bat kalkulatzeko. Vale? Behean jarri behar dut errokarratu izaren koefizientea berbi plus I ondoan dagoen koefizientea berbi. Eta goian jarri behar dut. Puntuaren lehenengo koordenatua, 0, bider izaren koefizientea, 6, plus puntuaren bigarren koordenatua, bider I koefizientea, 2, plus gai askea, minus 24, vale? Minus 24 hau da hau. Vale, orduan hau da 0, hau da 0, bihurtzen dut positibo, 24 zati erro berrogei. Kentzen dut erroa behetik. Vale, orduan hau izango da 24 erro berrogei zati berrogei. Eta orain, zatitu aldut zati 8, pues 3
erro berrogei, zati, bost. Eta orain, erro berrogei da erro bi ber hiru bider bost. Zati, bost. Orduan hemen atera aldut bi bat kanpora eta utzi aldut bi bat barruan. Orduan, hau da, hiru bider bi, erro bi bider bost, osea, utzi dut bi bat kanpoan eta bi bat barruan. Zati, bost. Orduan, hau da, 6 erro 10, zati, bost. Jartzen dugu unitatea, ez dakigu zein den unitatea, metroa, zentimetroa, ez dakigu, bale? Orduan, utziko dugu horrela. Saiatu behar zarete, kentzen erroa behetik, eta gero atera ahal duzuena kanpora, bale? Bale, pues, hau da ariketa praktikatzeko dakizuena, bale? Orduan, espero dut gustatzea eta, bueno, saiatu egiten, Gelditu behar duzue bideoa, saiatu egiten eta gero ikusi bukaera, bale? Venga, eskerrik asko, agur.